Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Leitza, Nafarroko ipar-mendebaldean kokatzen den herri bat da. 2009 biztanle ditu eta historikoki harremana handia izan du nekazaritzarekin. Baita merkataritzarekin pasaleku bezala. Santiburtzio egunean, Leitzako ingurutxoa dantzatzen da. Leitzako ingurutxoaren jatorriari buruz ez dakigu handitz, baina azken urteetan hainbat ikerketak egin dira. Holako dantza askotan bezala, jatorri ez da oso argi noiztik badakigu, aspalditik dantzatzen dela, eta hemen badakigu txistularik baziela, danblineroa baziela ja 18. mendezkeo. Suposatzen dugu ingurutxoa joko zutela, dakienak edo jantzia daudenak gai hauetan esaten dute, dantza hau oso zabaldu zegoela, dantza mota hau, bai Nafarro guztien, bai Europatik etorritako dantzak ziela, eta baina ziur ez dakigu noiztik, aspalditik, hori bakarrik dakigu. Normalean, pesta giroko zea bada, dantza bada. Dantza honek bi alderdi o bi zati ditu, bat soka dantza esaten zaiona dela dantza sozialagoa, nola esateko, eta hor azaltzen die badago protokolo bat bezala, gizonezkoak, gero emakumezkoak, egiten die zubiak. Hori etzen beti egiten, eta generalen urtean baten, o bitan, edo hirutan tokatzen zenen. Generalen festetan, festa egunen, edo festetan, edo beste zelebrazio berezin bat zegoanen. Eta gero, bigarren partea edo denak binaka parte hartzen duten hori daia dantza bat, gehiago pestarako edo ongi pasatzeko dantza bat. Eta hori ere bai, orduan egiten da, soka dantzari lotuta, baina baita ere aparte edozein egunetan, giroak alaskatzen zunen, dantzatzen zituen zati osoak ingurutxoanak, edo bakarrik ingurutikie, inguru handie, beti pestakin lotuta. Ez dago ehun berezi, zelebrazio berezi bateri lotuta, pestara. Adibidez, hemen, festetan beti dantzatzen da, orain dela azkeneko urte desentetan, aspaldin, festa bigarrenean egiten da, gauz bada ingurutxoa dantzatzea, herri guzik parte hartzen duen dantza bat, bezala, plazan jotzen da, eta mundu guzik parte hartzen du, edo dantza talde batek, edo garai hortan dantza talde antolatu batek, egiten duen batek erakusteko nola dantzatzen den, edo nola dantzatzen duen. Hori generalen egiten da, pesta bigarrenean, hau da, abuztuaren 12an, atxaldean, dantzatzen da beti ingurutxoa, ohandikin ere bai, hemengo dantza taldek egiten du. Baina gero ingurutxoa dantzatzen da beste edozein unetan. Ohan adibidez festetan hilen 11an gabeko 9etan dantzatzen da ingurutxo bat iriki edo horrentzat, eta gero pesta bigarrenean ere gaben goizeko lehen izan zen ohitura oso handi bat, goizeko 3etan egiten zen ingurutxo bat, izan zena pixko bat informal samarra, baina oso erakargarratasun handia zeukena, eta oan egiten da pestan egunean behin. Baina gero beste ospakizun berezita da, bidez, Horixek Euskaltzaindian sarrera hemen ospatu zuen, eta orduan
ingurutxoa egintzen bere hobenez, eta olakoak egiten dira baita ere. Dantzak suposatzen da aldatzen joan dela, bueno, ez dakit, dantzariak aldatzen ga, eta dantza egiteko modua ere bai. Baina da dantza bat, Leitzak ingurutxoa, dantza bizik joan duena baina arte, orain ere plazan jo ezkero eta jende animatzen baldin bada, ez dakit, herri guztik ez dakit, baina gehienak badaki ingurutxoa dantzatzen, eta plaza betetzen da. Gaur egun, ez da oso zaile 50 bikote plazan biltzea dantzarako. Lehen jendek errexego egiten dantza sueltoan, jotak eta purrusaldak bezala, baina bazegoan ze hori. Aldatu dena da, segurazki aldatu de moduk, kadentzie, ritmoak pixko bat, baina bestela hori mantendu de. Eta gero, dantza taldek, lehen osan dugu pesta bigarren egiten du alako dantza talde batek, bertako dantza taldek ingurutxoa mantentzen du baita ere, eta egiten du alako erakustaldi bat ez. Eta bai, badago dantza talde bat, eta hemendik herritik kanpora erakusten duen olakoa den ingurutxoa, duela kasik 1 urte izan du da dantza taldea Leitzan. Eta oan dela 20 piko urte arte, dantza talde horrek ingurutxoa bakarrik egiten zu gaina. Ez beste dantzarik. Leitzako ingurutxoa dantza sozial bat da, eta une honetan Leitzako aurrera dantza taldeak mantentzen du. Leitzan ingurutxoan ospatzeko oso garrantzia da herriarentzat eta erakusten du ze erronka dauka herrian. Herri osoa inplikatuta dago eta jaietan egiten denean ikusten da oso finkatuta eta errotua dagoela. Aurrera dantza taldea mantenduko den bitartean, Leitzako ingurutxoa mantenduko da. Hori dudarik gabe, etorkizuna hor dago. Eta gainera, oso referente handia da Nafarroako dantzentzat, Nafarroako ipar aldean eta mende baldean ingurutxo izenarekin dantzatzen da, eta ekialdean txuntxun izenarekin, baina horien artean Leitzako ingurutxoa ziurazki referentea dela. Ingurutxoa ez da dantza bat bakarra, baizik eta dantza edo atal ezberdinak ditu. Leitzako ingurutxoa guk ezagutzen dugun osatuena eta aberatsena da. Ze tresnak inotzen den beti txistue eta tabalakin, edo txistue, edo danbolina, leheno danbolina esaten zion, danbolina eta tabalakin. Besterik ez du ezautu eta ez dut uste beste instrumentuk inotzen denik. Eta doinuak, baitare belarriz generazio ikasi dituguna die, eta ziur aski azkeneko, nik esango nuke 50 edo 60 urte, ia beti doinu bera jotzen ditugu. Baina bari beste doinu gehiago ere, noiz behinka jotzen dienak, behar bada ez plazan edola, baina beste giro baten, inatu eritan edo beste giro, lasaigo baten edo pixko bat parranda xegoko baten jotzen dienak, badi beste doinu batzuk, eta hoik ere, badi doinu desente eta abera samarrak. Komentatu dugu, badiela parte diferentek, bata sokadantza da doinu lasai bat, denak paseoan nola bat joaten dienak, ez? Gero badaude belauntzikoak edo zortzikoak, belauntziko esten digu hemen, egiten duenak mutilek beren eskari edo denak batean, beste ritmo klase badaukeanak, eta gero ingurutxoan egiten die bi dantza klase. Inguru handi esaten zaiona, egiten dena eskuak lotuta eta dauke ritmo berezi bat, eta gero inguru txiki edo ingurutxoa, eta hortatik baita ere generalen egiten die bi izati, naiz izan 6 o 7 doinu. Parte hori die, eta
oirie dantzatzen dinak. Jantzi bereziak erabiltzen dituzte dantza taldekoek. Eta hor badago evoluzio bat, berak esplikatuko du, izan du evoluzio bat, beste bino bestela, dantza sozial bada, eta hemen jantzia die bakoitzek ditunak, momentukoak. Aurten egiten dugunen ingurutxoa plazan, jendea izanen da, egonen da, galtzamotxakin, bakeroakin, dena delakoakin, eta duela 100 urte, zeuzkaten arropakin, brusekin eta zapelakin, segurazki. Baina ez dago jantzi berezi bat ingurutxoa dantzatzeko. Kaleko arropakin dantzatzen da, normalean. Leitzako ingurutxoa egun ezagunena da, baina garai batean Nafarroako ipar-mendebalde osoan dantzatzen zen. Leitzako ingurutxoa harremanatu behar dugu bai txuntxunekin, Nafarroan txuntxun eta ingurutxoak gauza bera dira izen desberdinekin, baina horrelako dantzak ikusten dugu baita ere bai Gipuzkoan eta Bizkaian aurresku izenarekin, eta goiko Aragoian baita ere ikusten dira horrelako dantzak. Azpimarratu behar du lehenengo dantzaria eta azken dantzaria ze papera egiten dute. Horiek dira maiordomoak edo lekuen arabera izen desberdinekin, edo maiordomoa edo muti nausiak edo neska nausiak edo danbolin nausiak, eta haiek antolatzen zituzten herriko jaiak urtean zehar. Urtero aldatzen dira, bi pertsonai hauek hautatzen ziren, eta herriko botereak dira. Eta oso garrantzia handia dute bi paper horiek. Eta ezin da banatu maiordomoen funtzioa eta ingurutxoa. Hogeigarren mendean, Leitzako ingurutxoa, Nafarroko bertze dantzeekin gertatu zen bezala, galtzeko arriskuan zegoen. Musikari eta dantzari ezberdinak pixkanaka berreskuratu zuten. Dakigunez, edo aipatu berrekoa izango ziren hasieran aita Hilario Lazaran, kaputxinoa, berak Leitzan anai bat zeukan eta etorri zen honea, eta hemen haitu zuen Ebaristo izeneko txistorari zarra ingurutxoa jotzen, baten plazan, eta bera Hilario Lazaran famatu da, musiko ezagune da. Eta berak ez den zuen ikaragarri ditu zitziola eta beste, eta orduan jaso zuen ingurutxo hori, pianorako jarri eta ondoren liburuxka bat argitaratu zuen. Oso famatu edo, sona desenti izan duzuen garai hartan, gaina ingurutxoa jartzen zuen oso goitik, oso dantza kompletoa zela eta bat beste. Eta orduan hori, horrek famatu du, nola bat zehatu zuen, naiz hemen ingurutxoa beti mantendu izan du da, lehen esan duen bezala, eta hemen mundu guzik badaki ingurutxoa antzatzen. Eta gero ondoren, urte askotan, Ebaristo eta Pastarin zarrak, txistolari zarrak bukatu ziren, Angel Alduntzin txistolarik hartu zuen lekukoa, eta Angelek jo izan zuen, beste 40 o 50 urtetan, txistu eta bera izan zuen txistolaria eta ingurutxoa berak mantendu zuen nola esateko. Baitare dantza talderi erakusten gaira egiten asko ibili zen Luis Erbiti bat adibidez. Eta azkeneko etapa honetan gehiago, Miguel Mari Elosegi, Joseba, urte asko egin ditue, gazteri ingurutxoa erakusten. Personai importante die, aipatuko nuke baita ere Patziko Pururenak, berak bere ikerketa bere artikuloatan eta txistolari revista baten atera zuen baita ere gaia hau, eta ingurutxoari buruzko eta hemengo txistolari buruzko datu asko berreskuratu zituen. Segurazki aztuko die mordoska.
Leitzako ingurutxoa, beste dantza sozialek bezala, oso garrantzitsuak dira. Eta hor ikusten da, batez ere, maiordomoen paperak, eta hori mantentzea oso garrantzitsu da herriko kulturarentzat. Orduan, horrelako dantzak mantentzea eta gero eta gehiago sortzea, batez ere Iruin herrian, oso balorazioa baikorra ematen digu. Hasteko, nolakoa da ikasketa prozesua? Bueno, dantza taldea bi taldetan dago banatu, dantza talde handi eta dantza talde txikie, eta bakoitzak bere prozesu izaten du. Normalen dantza talde txikik urten zehar hostielero entzaiatzen du, eta udan luzatzen da eunoik hostieletan beharren, azten 300 eta edo luzatzen da, pestetako normalen saio nagusio izaten denez, abuztun umen eunen, bigarren larun batan. Horreako dantzak ikasita dauden neurrin, gehitzen dien txaioak edo gutxitzen die. Eta dantza taldea handik gutxi gora bera berdin, baina alpertxegoak edoga, eta kurso hasieran beharren pixkat berandu iso bat hasten ga, eta gero pixkat gehitzen dien txaio kopuru dauzkun emanaldin arabera. Udan normalen pesta abuztu aurretiken, izaten di urte batzuetan 100 entzaiatzen duenak astez, azten 500etan, eta ondoren ekitaldik dauzkun emanaldin arabera. Dantzak erakusteko garaien, dantza taldeekin ibiltzen die 3 erakusle nahiko finko dienak, eta tarteka beste batzuk gehitzen zaizkioa. Eta dantza taldea hundin, gehien bat 2 pertsona ibiltzen ga, dantzak erakutsiz. Eta zein da ematen den zailtasun handiena? Guk euskal dantzak dantzatzen ditu. Tarten bada ekitaldi bat egiten duna, euskal dantzako pausuk hartuta, dantza lotura desberdinekin ez, musike berrie jarriz egiten duen emanalditxo bat, baino bestela euskal dantzatan oinarritzen ga. Eta hor, berezitasunek, dantza bakoitzek ze lurraldetakoa den bere berezitasunek ditu. Gipuzkoan gehiago markatzen die pausun oinarrie bera edo tentego, hankapuntek zuzen, eta Nafarroan beste estilo batekoak die, Zuberoan beste gise batekoak. Herrialde bakoitzek dauzken dantzan arabera bere berezitasunek ditu. Eta ingurutxoan zehazki? Ingurutxoa, zailtasunen aldetik ez dauke zailtasun berezirik. Ritmo aldetiken 2 ritmo daude, eta hor dantza sozial bat izan da, pausuk izan ditezken zailtasun daukena, izan diteke jota bat, edo mutile dantzatzen duen belauntzikoa. Esan, jota berez ingurutxoan jatorrin ez dela jatorriko bere zatie, baizik eta ondoren, baina orain dela urte asko da, 1910 inguru hortan edo 20 inguru hortan erantzi zitzizkion pausuk die, eta bestela oso pausu basikoak die. 3 biderlauko oinarrin eta zailtasun berezirik gabekoak, dantza soziala izan da, azkenen dantzatzen zen pesta biltzeko eta edonork dantzatzeko moduko dantza bat, nahiz eta ritmo handirik ez eduki, segitzeko moduko dantza da. Eta ikasten den oinarrizko pausua badago edo zein da ikasten den lehenengo pausua? Hasteko eta garrantzitsuna da balsan ritmoa dominatzea. Hori hortik abitzen ga dantzartalde txikin, txikinakin hori erakutsiz, eta behin balsan pausue dominatzen denen, bestek atzetik etortzen die, eta nik esango nuke, oinarrin pausu hori jakinda, gutxi gora bera dantza segitzeko zailtasunik ez dagoela. Eta egun ze egoera duzu dantza taldean, zenbat dantzari zarete? Covidek asko eragin dio.
Azkenen zailtasunek elkartzeko, eremu ez oso handia daukuen entzaiatzeko, hor ere murriztuta, taldek murriztuta entzaiatzen, geldirik ere denbora askoan egon duga, eta entzaiatzen hasi ginenen, dantza talde txikin, oain momentu honen die 8-10 mutil, eta 30 bat neska, talde desberdinetan banatu behar ginu zen, entzaiatzeko, eta egunek ere, hasten egun bat eukita, murriztu behar saioak. Dantza talde txikin esanen du, kopuru aldetiken ongi gaudela, neska aldetik ez da arazorik, mutiletan hortxe justu-justi biltzen ga, gaude. Dantza taldea handien egoera desberdine da, asko eragin diu COVID-en egoera honek, eta ezin bilduz gabiltze. Batzuk kanpoan ikasten duelako, hemen daudenak ere, igual gogoa, nik uste dut gogo aldetiken asko jetxi dola egoerak, ezin elkartu, ezin bildu, ezin dantzatu lasai, ze dantzatzeko garaien ere azkenen kontaktua eta saiestu behar duzu, gertutasune saiestu behar da, eta horrek gogo aldetiken asko eragin dio. Geldirik egon duga, hasi ginen egu berri ondoren elkartzen, 8-10 laun biltzen ginen, baina guain dantza talde txikik ekitaldi inberri bat dauke, eta horretarako lanen haitu galnez, dantza talde handien entzaioak gelditu inditu, eta guain asmoa du, guain uztailetik aurrera pixko bat elkartzen gan, eta abuztu aldea saio batzuk egiten dituen herriko pestetan, eta gero kanporako dituen deialdi pare batetan, eta hola berri zehazten gan indartzen. Eta, dantzarien artean gogo hori badago, ezta? Berriz ere hasteko. Bai, egia esan nahiko itzalita ondu da, ezin elkartu honek asko eragin dio, eta bakoitzak azkenen bere bizi dauke, ikasketak, lana eta bat eta beste, eta gero azkenen dantza taldek dauken xarma handia da, dantza saio bat itzen dozenen ondoren badaukezuela elkarrekin seitzeko bidea, fari bat itzen dozo, edo zerbait seitzen dozo poteoan, edo dena delakoa. Eta hori baina arte, ezin ginen ezin, horrek ere moteldu diu dena. Oain, ikusten da egoera pixkoat argitzen den honetan, berriz indartzen gan. Gogoa badaukeu, esana etorriko gala, dantzan entzaiatzen hasiko gala, eta gogo hori egitan bihurtzen den, eta egoerak ere baimentzen duen, eta berriz hasten gan leheneko martxan. Eta ingurutxoaren kasuan, nola egoera zein da, herrian indar handia du, edo garrantzitsua da herriarentzat? Herrintzako, nik bereiztuko nuke, ingurutxo dantza da dantza sozial bat, lehen aipatuten bezala, eta da dantzatzeko dantza bat, ikusteko baino gehiago, ez? Baina nik uste dantzakin gertatzen dena da, gizarteko beste hainbat esparrukin gertatzen den bezala, jendea ari da ohitzen, esertzen naiz alkin, bankun esertzen naiz, eta ikusten dut, bestek zeiten duen. Bestek zeiten duen hori dena pentsatzen bale modu, inorrez dago ez erriten. Eta gertaerak badie, lehitzen pestetan 3 saio egiten die ingurutxoanak, eta bat dantza taldek egiten dona da, talde dantzatzen dona, eta beste bik die irikik, nahi donak parte hartu. Bi hoitan, ibili behar da jendea biltzen. Ez da txisto jotzen hasten da eta jende guztie biltzen da dantzara, baizik eta joan barazo beste natzetik, etorri mesedez, dantzatu behar du behatzitan, eta hurbildu mesedez, eta, kosta egiten da, ekartzea. Nik uste gizarten egoera hori ematen delako beste esparru askotan bezala, ez? Herri kirol batzuk antolatzen diela, ibili behar zo jenden atzetiken, zehatzeko bestela norberak aguz, nire antolatzen, gaude komodo jarrite, eseri eta ikusi behar dut, baino gehiago. Eta, gero badie beste bi ekitaldi, bat dela aurrera dantza taldea eta beste esparru batzuk baditu aurrerak, kiroletik bai. Horrek urrin egiten da bere ehune ospatzen da, eta ehun hortarako bazkari ondoren biltzen da eta ingurutxo oso politatatzen da, jendea egoten delako dantzarako. Bazkari aurretik egon da, erresago egiten da. Eta umek dantzatzen du San Juan bezperan, ehun otane dantzatzekoa izan entzen. Tamalez aurten ez da ginen, eta egun hortan izaten die 100 bikotetik gora ume atatzen die dantzara. Eta orduan, badie data konkretu batzuk osasun aldetik oso ongi dagoanak ingurutxoa. Beste egun batzutan hori kostatzen da hori, ez? Pestetako adibidez abuztuko 15-en egiten den dantza saioa, iriki edela bikotek dantzatzen du, bikoten egunen dantzatzen den ingurutxoa, hor kosta egiten da askotan taldetxo bat osatzea.
gaudelako dituta, ba, bueno, aterako die dantzara. Aurratu baino leheno, ez? Baina, bueno, osasun aldetik esango gunuke ongi da bada. Jendek baloratzen duen edo ez, ba igual ez du behar bezain beste baloratzen. Ingurutxoak leheno inguruko herri mordo batetan ziren, inguruko herri gehienetan, Nafarroan ingurutxo izenekin iguale, sokadantza da bar leku askotan ziren, eta urtetan galdu ez dena, behintzat, naiz eta gerra ondoren urte batzutan etzen dantzatu, ba, bizirik onden dantza izan du da. Eta ez da sekulen galdu, aldaerak euki ditu, ba, urtetan evoluzionatzen joan da, baina galdu ez da sekulen galdu, eta hori igual ez da jendea hain konstiente, badela ingurutxoa galdu ez den leku bakarra. Baina, bueno, osasun aldetik esan dezakegu ongi da bala. Dantzataldeare indartsu da honez, ba, dantzataldek ere erakusten du, eta horrek lanen eragina dauke. Eta, azalduko diguzu pixkat koreografia nolakoa den? Bueno, aipatzen da garai baten ingurutxoak sokadantza zula alde batetiken eta ingurutxoa bestetiken. Bi dantza desberdin izango balie bezala. Guk beti izautu du dantza bera izango baliz bezala. Sokan ateratzen die lemeziko mutilek eta beraiek zubi bat iten due, zubi horren simbologien ematen du historien dela, ba, bereizteko gaizki ikusi ez egoana herrin edo merezietzuna plazarateatzea hoi bereizteko, sokan dantzatzen due, aurrekoak eta atzekoak dantzatzen du beraien dantza, belauntzikoa deitzen zaiona, 8 bat, eta beraien puntekoa dantzatu ondoren, ekartzen zaioa dantzari punteko bakoitzeri beraien bikotea. Beraien bikoteri belauntziko hori dantzatu ondoren, ekartzen die mutil guzintzako bikotea. Neska guztiei dantzatzen die mutilek belauntzikoa, eta horrekin ondoren sokadantzak bukatzekoakin, bikotek egiten den balsen ritmoko dantzakin, bukatzen da soka. Berez esaten da sokadantza hor bukatuko litzekela. Eta ondoren hasten da ingurutxoa. Ingurutxoak ditu bizati, bat inguru handi dela, lehenengo dantzatzen du aurrendarik eta atzendariko dauden lauek, ondoren dantzatzen du talde guztik, iten da zubie berriz bereizteko edo izango litzekena baten bat sokatik ateratzeko, eta berriz buelta eman ondoren atzendari aurren daola berriz dantzatzen da. Ondoren berriz zubin jartzen da jatorrizko ordenen, eta bukatzen da ingurutxikikin, balsan ritmoa dauken beste dantzakin. Bi ingurutxiki dantzatzen ditu gaur egun. Doinuk badi askoz gehiago eta garai baten luzatzen zen, jende zegoan kopurun arabera, txistularik zeuken gogoan arabera, luzatzen zen dantzan naizun arte. Bi zatioik azaldu ditutenak ingurutxoa eta sokadantza aurretik, guk beti zautu ditut dena segiden, ez du ezagutu ingurutxoa handi eta ingurutxiki bakarrik, beti segiden, eta guretzako hori da ingurutxoa, zati bakarra izango balitz bezala. Garai baten hor bukatzen zen, ingurutxikikin bukatu eta kitxo. Baina oin dela, 1920 urterako ja erantzita zeuzken jota eta porrusalda, eta jota eta porrusaldakin, hori dantzatutenen korro batekin bukatzen da, gaur egun izautzen duen ingurutxoa. Zati hori denak dantzatzen ditu beti. Eta ja, bukatzeko, pixkat, trajeen inguruan edo jantzien inguruan hitz egiteagatik, nolakoa dira edo? Hor, urtetan bilakaera dantzataldek bilakaera bat eukido arropan aldetiken. Izan du die garai baten txuri gorriz dantzatzen zena, San Ferminetako arropakin dantzatuko litzekena. Beste urte batzutan mahonezko galtza, katorra zurie eta painulo kuadrodun eta zapela beltzakin ere dantzatu da. Eta beste urte batzutan mahonezko galtza berren milraiasak, neska dantzatzen zuen soineko puntu urdine puntu txurikin, baino aldaerak euki ditu eta behin ere fundamentuzko edo esan egin nuke azterketa sakon bat ingabe ze arropa beharko luken. Azkenen, dantza sozial bat izan da, garai baten dantzatzen zuen bakoitzak zeuken arropakin. Herrira atatzen zenen pestara, baiantzeko zuen beraiek zeuken arropaiko bena, ez? Baina bakoitzak berak etxen zeukena. Guk, oain dela urte 14 bat, 16 bat urte ingin azterketa bat, dantzak ze arropa beharko luken. Azterketa hortan ikusi ginen, badakiu lehenagotiken ere dantzatzen zela, baina noiz ezkoztiken ez. Baditu argazkik lehitzen dantzatzen zela 1900, 1880 inguruko argazkik baditu, ingurutxoa dantzatzen nahi zienak. Inginu zen, garai hartako
argazki horietan oinarrituta eta garai hartako arropan, ze arropa erabiltzen zen oinarrituta, arropa modisto baten gena joan ginen, jostu baten gena, eta berak azterketa intzun, garai hartako arropak ikusi zeintzien, argazki zarretatiken atera zituen replika batzuk, eta arropoik sortu ginu zen. Nik oain jantzitan nagoen gisekoak, ez? Modu hontako galtzak, batzuk badie arrasto lodikokoak dienak, atorra, lirozko atorra, txaleko bat, galtzari eusteko gerriko beltza, galtzerdi beltzak, espartzin zurik, eta zapela beltza, hori mutilen arropa. Galtzak aldatzen dira esan duten bezala, txalekoak ere garai hartan erabiltzen ziren telan modukoakin indako txalekoak, eta neskan aldetiken, berdin, badie soineko luze beltzak, atorra zuri batekin, soineko beltzak luze korpinoakin, badie kolore pixkoa daukean soinekoak ere, baina oinarri da, hori, 1800 bukaera, 1900 hasierako Euskal Herrin erabiltzen zen jantzia. Eta hortan, dantzariak aukeratzen du zerbait, edo koloreren bat, edo tokatzen zaiona da? Hortan nik uste mutilek gala konformistegoak, guri tokatzen zaiona, neurrin ongi balema dugu, hori. Neskak ja pixkoat ibiltzen die geixeo, badie mutilek tartene, beren gustokoa edo beti arropa bat daukena ongi gelditzen zaiolako, kolorek izteko ditugolako, baina azkenen aukera oskorik ere ez da, dantzataldek baditio bere arropak. 14 neska eta 14 mutilentzako arropat dauzkigu, eta hor gehien bat banatzen da neurrin arabera. Neurri zeineri heldu zaion ongi, horrekin konformatu behar. Gehixo gustatu edo gutxixo. Lehen aipatu bezala, bi ritmo nagusik hasteko balsa, oinarrie pausu askotan erabiltzen dena, balsan ritmo bera bat, bi, hiru, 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 bat, bi. Hauxe, urduan iten duena da, bikoteka goaz, urduan markatzen du betik kanpoko aldera aztenga. Urduan markatuko zeinuke kanpora, barrena. Urduan iten du, aurra beide eta elkarreri. Aurra beide, elkarreri, bai? Aztenga, zu eskuin eta ni ezker, bale? Bita hiru. Pam, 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 param, pam, param, para, pam, pam. Hoixe, bale? Hori da aurreneko zatie, oinarrin hori ikasizkeo, esan diteke ingurutxoa gehiena dantzatu dezakezela. Beste ritmoa da inguru handi, eta inguru handin joaten da saltoka. Eskuineko hanka altxatuko ginuke saltoan, pam pam pam, tatan tan tan, tatan tan tan, tatan tan tan, tatan tan tan, ez, ongi aiza, hori da, dantzari bikaina. Bueno. Eskuin altxatzen du eta ezkerren gainen salto. Tan, tatan, tan, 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 tan. Hori da, eta hau dantzatzen da eskutik hartuta. Garai baten, elize tarteko sartu zen esku ezintzela, eta orduan painola sartu zen, baina, honek zentzu guzti dauke esku hartu, eta azkenen ingurutxoa da, esaten da, ligatzeko dantza dela, orduan esku eman da horre dauke xarma, ez? Eskukin, baiten dien keinuk, eta ez? Orduan, azten ga eskuinekin, bat eta hiru. Param, parabam, pam, pam, parabam, pam, parabam, parabam, parabarabaram, parabam, pam, pam, parabam, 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 parabam. Hoixe. Hoi bi pausuek. Ja, honekin bakizu ingurutxa. Horrengan etartzen aizenean dantzatuko. Hori da.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.